Arratsaldeon ikusle, zer moduz, ongi etorri bertan berri albistegira, gaur otsaiak 22, asteazkena, astera goaz titularrekin. Inkesta soziolinguistikoaren datuak aurkeztu zituen atzo Ana Ollo herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilariak legebiltzarrean, eta berriz ere zonifikazioari buruzko eztabaida piztu da. Itxaso di Castillo goi tentsioko linea baztertzeko eskatu dute. Ituren eta Zubietan ikerketa abiatu dute bertako inauterietan erakutsitako animalia hilen inguruan. Animalia hilak jendaurrean erakustea legearen kontrakoa dela argudiatuta hasi dute ikerketa. Ezkerrak lege aldaketa bat proposatu du ume lapurtuen kasuak aintzat hartzeko. Nafarroako parlamentuak elkarretaratzea egin du izandako azken indarkeria matxisten biktimen oroimenez. Ela sindikatuak salatu du Nafarroak Europako bataz bestekoak baino 234 milioi gutxiago jasotzen dituela sozietateen gaineko zerga medio. Larun bat honetan errefuxiatuekiko elkartasun jaialdia izanen da zentralaretoan. Asteazken honetako albistekin asteko inkesta soziolinguistikoaren datuak aurkeztu zituen atzo Ana Ollo kontseilariak Nafarroako parlamentuan, eta honek zonifikazioari buruzko eztabaida piztu zuen berriz ere. Geroa Baik eta EH Bilduk euskararen legea aldatzeko nahia azaldu dute. Ana Ollo herritarrekiko eta erakundeekiko harremanetako kontseilariak inkesta soziolinguistikoaren datuak aurkeztu zituen atzo legebiltzarrean, eta datu gehienak ezagunak izan arren zenbait parlamentarik aukera baliatu zuten hilda zirudien eztabaida historiko bati berriro heltzeko zonifikazioaren auziari alegia. Inkestaren aurkezpenean kontseilariak berak nabarmendu zuen inkesta soziolinguistikoak argi ilunak dituen argazki bat erakutsi duela, eta gobernuak erabaki politikoak hartzeko erabiliko duela informazio hori euskara kohesio sozialerako tresna eta etorkizuneko apustua dela iritzita. Talde parlamentarioen txandan agerian gelditu zen gobernua babesten duten lau indarren artean iritzi kontrajarriak daudela euskararen legeari eta zonifikazioari dagokionez. Hala, legea aldatzeko beharra hitz egin zuen Geroa Baiko Koldo Martinezek, esanez 31 urteko arauak ez duela egungo errealitate soziolinguistikoa islatzen. EH Bilduko ordezkari David Anautek ofizialtasuna bermatzeko urratsak eskatu zituen. Itun programatikoa sinatu zutenen artean Ezkerra koalizioko Jose Miguel Nuin izan zen adostasuna utzi zuena legea aldatzeko eskaerei baldintzak jarrita. Oposizioko taldeen artean aldiz PSN eta PP izan ziren lege aldaketa baten inguruan kezka handiena agertu zutenak. PSN-eko Ima Juriok legea zertarako aldatu nahi den galdegin zuen. PP-ko kide Ana Beltranena izan zen ordea diskurtsorik suharrena. Hizkuntza sustatzeko inbertitzen den diruak justifikaziorik ez duela esan zuen. Nafarrek euskara ikasteko interesik ez dutela eta. Itxaso di Castillo goi tentsioko linea baztertzeko eskatu dute. Espainiako gobernuaren ingurumen estatu idazkaritzak bidali die Nafarroako eta Gipuzkoako hainbat udali itxaso orkoien bi tentsioko linearen berregokitze eta indartze proiektuaren ingurumen eraginaren azterketaren prozeduraren hasiera iragartzen duen agiria. 420 kilobaiteko linea indartzeko Red Eléctrica Espainolak 36 euskarri gehitzea aurreikusi du eta 15 basotan zuhaitz mozketak egitea ere. Hain zuzen ere, zuhaitz gehienak aritzak eta pagoak izan direla iragarri du autopista elektrikorik ez plataformak. Proiektuaren arabera argindarsarean izaten diren butxadurak saihestu nahi dute linearen indartze horrekin. Autopista elektrikorik ez plataformaren ustez, argindarsare horren berregokitzeak bazterran utzi beharko luke Di Castillo itxasoko itentsioko linearen proiektua ura 400 kilobaitekoa baita. Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari eskatu die konpromisoa har dezatela horretarako. Plataformak eskatua agertu da Nafarroako gobernuaren jarrerarekin, izan ere, iaz bilera eskatu zioten Manu Ayerdi presidente ordeari eta oraindik ez dira bildu. Horregatik, orain erabaki dute Uxue Barkos presidenteari eskatzea. Ituren eta Zubietan ikerketa abiatu dute bertako inauterietan erakutsitako animalia hilen inguruan, izan ere, animalia hilak jendaurrean erakustea legearen kontrakoa da.
Basurde eta azeri hilak erakutsi zituzten Ituren eta Zubietako inauterietan eta baita haien barrukiak ere. Horrek zenbaiten asaldu da sortu zuen sare sozialetan eta gaiari tiraka ikerketa abiatu du Nafarroako foru zaingoak lege usteak egon zitezkelakoan. Basoko habitata babestea helburu duen foru legearen 8. artikuluak animalia bizi edo hilak edo gorpuzkiak edukitzea, bertakotzea eta haien trafikoa zein komertzioa egitea debekatzen du eta baita haiek importatzea, esportatzea, salmentarako erakustea eta erakustaldi publikoa egitea ere. Gainera, poliziak azaldu duenez, animalia horiek ehizatzea debekatuta dago Ituren eta Zubietaldean. Eta beraz, erakutsitako animalia hilak han ehizatuak balira beste arau hauste bat legoke. Foru zaingoa jakinarazi du harremanetan jarri zela Maria Jose Bereau Iturengo alkatearekin. Foru zaingoaren arabera, halakoak geldiarazteko beharrezkoa baita udalaren laguntza. Ezkerrak lege aldaketa proposatu du ume lapurtuen kasuak aintzat hartzeko. Ezkerrak lege aldaketa bat proposatu du ume lapurtuen kasuak aintzat hartzeko. Aur lapurtua frankismoaren biktima gisara sailkatzea nahi du Ezkerrak eta 2013ko foru legea aldatzeko proposamena aurkeztu zien atzo edabidei Nafarroako parlamentuan. 1926ko altxamendu frankista Nafarroan ozitu zutenen aitortza eta erreparazioa helburu dituen legea aldatu nahi dute. Proposamena kasu batzuetan berandu iritsiko den arren, egindako okerra konpondu eta bidegabekeria amaitzeko balioko duela uste du Joseba Eze Olazak. Aur lapurtuen biladabiltzanei babes juridikoa emango diela pentsatzen du Marisa de Simon Ezkerrako parlamentariak. Adierazi zuten gainera lege proposamena egituratzen aritu diren bitartean, aukera izan dutela Nafarroan lapurtutako aur baten lehen kasua egiaztatzeko. Nafarroako SOS aur lapurtuak eta lapurtutako aur guztiak nire aurrak ere badira elkarteekin elkarlanean prestatu dute lege proposamena. Eta onartzen bada, estatuan indarrean sartuko litzateken mota horretako lehen legea izango litzateke. Proposamena jada Nafarroako gobernu osatzen duten 4 alderdiek jaso dute eta osteguna baino lehen aurkeztuko diete gainontzeko talde parlamentarioi. Albiste gehiago, Nafarroako parlamentuak elkarretaratzea egin du izandako azken indarkeria matxisten biktimen oroimenez. Osoko bilkuran onetsitako erabakiari jarraituz, Nafarroako parlamentuak bere gaitzespena adierazi du berriro parlamentuko goitzaren sarreran minutuko isilunea eginda. Foru parlamentariek eta ganberako langileek parlamentuko sarreran elkarretaratze egin dute indarkeria matxistaren azken biktimak gaitzesteko. Ekonomia kontua albiste orain, ELA sindikatuak salatu du Nafarroak Europako bataz bestekoa baino 254 milioi gutxiago jasotzen dituela sozietateen gaineko zerga medio. Nafarroak Europako bataz bestekoak baino 254 milioi gutxiago jasotzen ditu sozietateen gaineko zerga medio. Hori da ELA sindikatuak salatutakoa. Zehazki, iaz orain 10 urte baino 367 milioi euro gutxiago jaso zituen. Zergen bidez bildutako 3.250 milioi eurotatik, 216 baino ez datoz sozietate zergatik. Hau da, sozietate zergatik 6,6%. Iñaki Zabaleta, ELAko ikerketa bulegoko arduradunak azaldu du, lan errenten gaineko zergat direla bildutakoaren gehiengoa, 134,3%. Kritikoa azaldu da ELA sindikatua urtengo bilketarekin. Nafarroako gobernuak aurreikusi baino gehiago bildu baitu lan errentei esker. 12 milioi gehiago hain justu eta uste baino gutxiago aldiz sozietateen gaineko zergarekin 13,1 milioi euro alegia. Behera egin du gainera sozietateen gaineko zergak 2007az geroztik gainontzekoek goranzko joerari eutsi dioten bitartean. Larun bat honetan errefuxatuekiko elkartasun jaialdi antolatu du Help Na taldeak Zentral Aretoan. Jaialdiaren xetasun guztia kontatzera etorri da Help Na taldeko Xabier Ziritza Xaloa Telebistara. Help Na elkarteak larun batean antolatuko duen errefuxatuekiko elkartasun jaialdiaren ondik norako kontatzera etorri da Xabier Ziritza, elkarteko koordinazio taldeko kide eta suhiltzailea
xaloa telebistara. Bizkarra ematen ari zaien Europaren aurrean jasanezina den egoera bortitza bizitzen ari diren milaka pertsonen egoera ikustarazteko prestatutako jaialdia izanen da batetik, eta diru sarrerak lortzeko bestetik, pertsona haien bizibaldintzak bere osotasunan hobetzeko soilik erabiliko den dirua. Ona hemen jaialdiaren xehetasunak Help Na taldearen eskutik. Bueno, hain dela ya bete batzuk, iazko apirila, gutxi gora bera, ilusintzale hartu zuten egazkin bat, behin ikusita telebistan agertzen ziren irudi larri horiek eta ba, idomenira abetu ziren. Hor ikusi zuten ze beharrak, zer nolako beharrak, agertzen ziren hor, eta pues, harremanetan jarri ziren beste pertsonatzuk, batzuk voluntario, beste batzuk erakundeak, eta nolabait, bidali zuten ona mezua esanez, ba, beharrezkoa zela diru eta pertsonak ere bai, ez, voluntarioak ere bai. Eta, bueno, hortik aurrera hasi ginen pizka bat lanak eta erreleboak antolatzen. Hasiera batean suitzaileak ginen, gero pues, jendea gurekin harremanetan jartzen zen, lagundu nahi zuelako, ez? Eta orduan ikusten zen behar zela pues, elkarte bat hartzen zituena pues, bai alde batetik suitzaileak eta beste aldetik kanpotik etorritako jendea pues, laguntzeko gogoekin. Eta hori dela eta sortu zen Jemna eta horretan gabiltza. Hasieran Grezian, orain Serbian, baina gutxi gorabehera betiko moduan jarraitzen dugu lan egiten. Goazen orain errepasatzera egunak ze albiste utzi dizkigun. Inkesta soziolinguistikoaren datuak aurkeztu zituen atzo Ana Ollo herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilariak legebiltzarrean. Eta berriz ere, zonifikazioari buruzko eztabaida piztu da. Itxaso di Castillo Goitentzioko linea baztertzeko eskatu dute. Ituren eta Zubietan ikerketa abiatu dute bertako inauterietan erakutsitako animalia hilen inguruan. Animalia hilak jendaurrean erakustea legearen kontrakoa dela argudiatuta hasi dute ikerketa. Ezkerrak lege aldaketa bat proposatu du ume lapurtuen kasuak aintzat hartzeko. Nafarroako parlamentuak elkarretaratzea egin du izandako azken indarkeria matxisten biktimen oroimenez. Ela sindikatuak salatu du Nafarroak Europako bataz bestekoak baino 234 milioi gutxiago jasotzen dituela sozietateen gaineko zerga medio. Larun bat honetan errefuxiatuekiko elkartasun jaialdia izanen da zentralaretoan. Xabierren elkarrezketa guzti ikusteko aukera izan duzu orain bertan albistegi hauen ondotik egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan. Eta aipatzeko ere, gaur arratsaldeko 8:00 Iruñako Herriko Tabernan Petxi Beratarraren kontzertua izan duzu. Orain Petxiren musikarekin utziko zaituztegu eta guk hitzordua bihar arratsaldeko 3:00 antzenera. Aio. Zen gaua udan eta orduan elkartzen ginen aur guztiak han errepide bazterrean autoen argiek itxutzen gintuzten gure ondotik pasatzean lasterazten ginen solasean batek historio bera kontatzen zuen barbara gina hortxean kamioi luze bat ibiltzen da derrai eta hemendik pasatzen da noiz nahi zatoz itzalori geldi zaitez hemen utzi da zu urbiltzen tabarrenean behiratzen
Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere. Gorritxon atxedenerako sistema oberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka oberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltxoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Irungo Meakauzoan Ola Sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera, kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola Sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatxu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasigazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroarenganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzen zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik, modu naturalenean.